Proiektuen artean dauz 32 pakinetako diferentzia. Osea, nire ustez ez dauko zentu asko. Baten alde, nire guztian aldei, pakin barik dagoa esarri dira, nire estan esarri dira, hemendik X urtetara erabakiko danean esarriko dan, edo estan esarriko. Nire ustez, momentu honi izanike hau sartzeko, eta jakitzeko. Bai esarriko dan, edo estan esarriko dagoa. Bai, ezken bestela da, itxia horra da. Erabaki bat hartuta, eta hemendik denbora gutxi, asko, X denbora da, balintzatuko dau erabaki hori, eta hau ondo indian, txartu indian guztatugu. Claro, ez que da, eguneko 25 aldia batetik guztera. Aldea egisa da. Gaur egun da sortzi daude, niri aukera nekin hau da norabide bakarrak eratzen den kasuan, ez da 24, gehitu ingo liateke, eta bigarren aukera, hau da, zedar pasokin eta itxoiteakin, galdu ingo liateke, amazen. Gaur egun da denetatik amazen. Bai, baina bata edo guzti aukeran, isen hartzen da 32 aldia. Hori nahi dut esan. Eta, claro, gaur egun, egisa esan ez da aparkamentu larri bezta, osua. Eta asko ikertzen da, edo jundatzaldian aparkatzera, edo goixian goiz kotxiatzen dozunean, hueko asko dauz aparkatzeko. Horrek nahi dago esan, edo nire ikuspuntutik bektan nahi dago esan, jente asko, datorrenean, esaten lanera, edo azpialdean nire dago lehurritu, bertan aparkatzen dauzela. Eta usta bat hauakin, esarri danez, gutxi gara herrialdean neoniko gertu eta sistema hori ez da hobetuko baizik eta txarrera ingo dugu segurazki. Orduan, auzo honek eta hauki edo ez hauki, komuniko esan edikuspuntutik aukitzia, erabakitzia, bigarren aukera edo lehenengo aukera. Eta obra egin baino lehen hau, nire ustez importanti izango litzateke hori, erabaki hori hartzia eta ez dakit, momentuan gauz.